Kaixo Alto, Kaixo, ze moduz? ondo eta zu, Ni ere oso pozik hemen egoteaz. nire guztion ilusio eta ziren zu etortzea, beraz, mila esker. Bai, ni ere oso pozik jarri nintzen, bida izen dianean, hori, enunea etortzeko eta jatzen dianean, bai, oso pozik jarri nintzen, bai. Iruñako azea, Hoi da, ni Iruñakoa naiz, bai, bueno, oraintxe bertan berastein bizitzen ari naiz. ze polita, Bai, oso herri polita, bai. Ta hor nago bizitzen nire bikotarekin eta bere familiarekin. Ta oso ondo, bai. Hain kriston aldaketa iritik pasanez Bai. hain herria bizitzea, baina behar nuen aldaketa bat ere da, nire ustez, eta bai. Bueno, baina, iruñak gauza berezi badaka. Iribugu bat izanagaz alde zara, herri bat bezalako gara, orgutik dago, orgutik dato iruñeria izan. Hoi da, bai. Iruñeko alde zaharra oso polita da, bai. Oso polita. Alto kirolaria zaiteu atletismoan mugilutako pertsona bat nola demonte aztena iruñago bat atletismo munduan. Bai, bueno, ni egia da, betidan ni kirola egin dudala. Ta, bueno, ni oso txikitatik lehenengo hasi nintzen futbolan jolasten, 6 urteekin hasi nintzen futbolean, ta horrela egon nintzen 17 urte arte. Ta horia, 17 urteekin asperten hasi nintzen ja futbolaz, ta hor eman nuen aldaketa. Egia da, bueno, azkeneko urteetan ja, nire gurasoak eta nire inguruko, bueno, ezagutzen diaten jendea, esan zidatela, bueno, animatu hori korrika egitera oso azkarra zehala, eta ezagutzen dian jendea, hori, esan zidan, ez, ni hori paso hori ematea eta korrikan hastea, baina nire pixkat beldurra ematen zidan kirolaz aldatzea. Eta, ni lehenen oso mutiko lotxatia nintzen, eta kostatzen nintzen aldaketa horiek ematea, ez? No nintzen da lotxatia. Bai, pixka lotxatia, bai. Baina, bueno, azkenan, aldaketa hori eman nuen, eta orain oso pozik korrikan abil, bai. Eta, bueno, oparitxo batzuk, ekarrizkizut. Hala? Bai. Zuzenean emango gainea. Bai, oparitxo batzuk, ni hasi nintzenean 17 urtekin korrika egiten. Lehenengo hasi nintzen Pamplona Atletikon, hainbat ekipoetatik pasan naiz. Eta, lehenengo Pamplona Atletikon hasi nintzen, gero Ardoien, egon nintzen ere hainbat urte, eta behin beste Iruñan nago. Eta hor, darama, hau da nire hirugarren urtea, eta oso gustura nago, Eta egia da, pasaren urtean ja, eman nuen beste pauso txiki bat, eta hasi nintzen ere mendiko talde batekin, txurregikoekin. Eta orduan, oparitxo batzuk ekarrizkizut. Joder. Bai, begira. Esan behar da, jendeak hau ezakit noiz ikusiko du, baina esan behar da hau abenduak emeretzen dela, ez hogei dakatu, eta gabonaren atalian gaude, azuke ordentzeko aurreatu da. Hori da, orantzera aurreatu da, bai, egun hauetan, bai, begira. Karri dizut, txurregiko kamiseta bat. Bai, mauka motzeko kamiseta bat, ekarri dizut. Ze polita. Bai, txurregikoaren logoakin, eta? Bai. Gero ere, ekarri dizut beste Iruñako taldeko sudadera bat. Altuba, erabilko ditute, gauza hauek pila gustatzen zen. Poste naiz, gustatzea, baita gainera egiten den hotzakin sudadera jarri barko ez du, hotza pasatzeko. Gainera, nik ere abestu iten dut, eta bideoklipa grabatu, eta lehenko honetzen, nire lehenko batez, bideoklipa grabatzen da, neguak, zergatik nopanean, udagan aprobetxatzen dut, egualdi hona eta makamurka, eta hauek
oso nortatzen zaki neguan grabatzeko. Hori da, oso ondo. Jo, mira Bai? eso. Eta gero ere, ekarri dizut Nafar selekzioko sudadera bat. Joder! Begira, ekarri dizut Nafar. Hau da, nik erabili nuen sudadera azkeneko Espainiako txapelketan. Chaval. Bai, crosseko Espainiako txapelketan, hori duela ja 3 urte, Covid eta dena hau hasi aurretik, justu izan zen egin zen azkeneko Espainiako txapelketa, eta nik sudadera erabili nuen, eta orduan zueri oparitu nahi dizu. Mira eso, que alto hola, ves daiteke opari. Hori da. Utzio. Bai. Eskentzeko agia opari hauek bezetan. Bueno, detalle txiki bat izanen nuen, eta... Komentatu dituzu mendilastaketak. Hori da. Zertan kokatzen zea, edo zein da zure helburua lastaketa baten. Bai, bueno, orain egia da duela ja hainbat hilabete korrika egin gabe, lasterketetan korrika egin gabe egon naizela, ze, bueno, lesio asko izan ditu azkeneko hilabete hauetan, bai. Eta hasten nintzen, lesionatu egiten nintzen, hasten nintzen berriz, eta, bueno, azkenean pentsatu genuen hobena zela pixka lasai egotea, deskantzatzea, eta egon nintzen bizpairu aste lasai, eta berriro hasi ginen entrenatzen. Eta orain ja, gogor eta indartsu entrenatzen, aurre egiteko hurrengo urtean dauzkagun helburu bai. Komentatu dituzu orain txepeta lesioak batak bestearen atzetik saiatu zerreko nola eramaten du holako kirolari batek holako momentuk. Bueno, egia da ez dira momentu oso onak, azkenean ere buruari buelta asko ematen dizkiozu. Eta gauz askotan pentsatzen hasten zean, lesio bata bestean atzetik datoztenean, pentsatzen hasten zea, nola egin aurre lesio hauek, baina, bueno, azkenean, ni oso buru gogorra naiz, eta azkenean... Bai, oso buru gogorra naiz, eta... Bai, azkenean, helburuak jartzen hasi nintzen, lehenengo lesioak konpondu, eta hortik aurrera dena konpontzean, hasi nintzen ja pixkanaka entrenatzen, eta gero ez da volumen gehiago, gero ez da serie gehiago, gero ez da azkarrago, eta hain momentu oso on batean aurkitzen naiz. Eta hori, gogor entrenatzen aurre egiteko indartsu hurrengo urteko helburuei bai. Gero, eta gaztea zera, arte bentzea bada, zenbat urte edukiko dituzuzuk. Bai, nioen ditut 28 urte bai. 28 urte pentsa, 28 urte eukitzeko ogainik auguztiaia pasata daukazu helburu komentatu dituzun helburuak, lesioak, horrek ere ematen dizu alako oinarri bat gerora aurrea jarraitzeko, ez? Hori da, bai. Hola dela, bai, oso ondo esan duzu. Eta, bueno, orain ja, hurrengo helburua prestatzen, eta, bueno, hurrengo urtean ja, lehenengo lasterketa izango dut Valentzian. Hurrengo, urtarriaren lehenengo hilabetean, lehenengo asteburun ja Valentzian hasten naiz, gero baukat snowrunnineko Espainiako txapelketa izaban, Nafar selekzioarekin, eta hor ja, bauzkago ja, fuerte hasten gara hurrengo urtea, lehenengo hilabetea hainbat lasterketa ditut, eta dena hori prestatzen hori. Eta lasterketa gara alako bizipoza emango dizu, ez? Bai, hori da. Bai. Gordekara komentatu duzu futbola. Bai, ni oso txikitatik, 6 urte betetzen dituen urte hortan, hasi nintzen ja futbolan. Eta oso gustora, baina, azkenan urte asko aritu nintzenez, kiloro egiten, azkenan ja espertu egin nintzen, eta
beste gauza batzuk ere probatu nahi dituen. Kirolaz aparte, zerbait ikasketarako zuelo ikasketen bat. Bai, bera, ni, Iruñakoa naiz, Nafarroakoa, eta hasi nintzen ikasten, Paez Igandan ikastolan, Atarradian dagoen ikastola bat, eta hor egon nintzen laugarren DBH arte. Eta gero hortik hasi nintzen, ikastolatik jo nintzen, eta hasi nintzen ikasten FP bat, elektrizitateko FP bat. Hori ikasi, 2 urte ikasi nituen, eta hori FPko 2 urte dira. Eta hortik hasi nintzen lanen, alde batetik bestera, pixka eta ataten zena. Eta, orain Leitzan nago lanen, fabrika baten. Bai, eta, Iruña, Berastegin bizi aurretik, inoan nengoen ez nire gurasoekin. Hor egon nintzen hainbat hilabete akzionan lanean, Lunbierren. Baina, klaro, orain, aldaketa hauek emanda eta Berastegira etorren ez bizitzea, oso urrun geratzen zitzaidan ez, azkeran Lunbierrea, egunero ordu bat junta, beste ordu bat buelta. Hemendik bilatzen hasi nintzen, zehose, eta justo oso azkar ataretzen hemen Leitzan lan bat, eta fabrika baten, eta oso guztua baina nago. Baina Leitzan, Zaberran, fabrika asko daude, eta horrek apabe industrialitatea. Horregatik ere bilatu nuen hemen inguruan, Berastegi inguruan, ze hor banekien fabrika asko zeudela, eta hasi nintzen hor lan abiatzen, eta gira da oso azkar ataretzen dara, eta hor paletak egiten enbarajes Leitzan nago, fabrika baten, eta gustora. Baina, ez dituzu egin entrenatzaile lazak edo hori asmatu egin. Ez duzu asmatu, bai. Bai, ni... atletismoko munduan hasi nintzenan, asko gustatzen entrenatzaile bezala egotea. Ni hori, atletismo, egia da, aurretik, futbolean nengoenean, futbolean aritzen nintzenean, ere entrenatzaile bezala nengoen, hasi nintzen hor. Eta asko gustatzen zitzaidan, umeak entrenatzea, umeekin egotea, asko gustatzen ezkit umeak. Eta orduan, atletismoa hasi nintzenean, pentsatu nuen, eta ikasten ez atletismoko entrenatzaile bezala egoteko, atletismo entrenatzaile bezala egoteko. Eta orduan, hasi nintzen ikasten, hasi ziren ematen, Espainiako Federaziotik jarri zuten kurtso batzuk Iruñan, Larrabiden justo, eta etxetik hurbil neukanez, esan nuen, apuntu bat naiz. Eta orduan apuntatu nintzen, eta ikasten hasi nintzen entrenatzaile bezala, eta entrenatzaile titulatua naiz. Eta, egon naiz hainbat urte umeekin eta helduak entrenatzen. Egia da, orain ez daukada denbora asko eta hori pixka alde batera utzi dudala, eta orain momentu honetan ez nago inor entrenatzen baina egon naiz bizpahiru urte jendea entrenatzen. Eta egon zaren unean zein izan da zure helburua entrenatzailearen kasuan. Entrenatzaile bezala, nire burua ziren, segun ze adineko pertsonak zaten badira oso helduak edo umeak, umeekin, gehien bat beraiekin jolastea da nire burua. Azkenan, divertitzea, jolastea, eta horrela azkenan hori da modua beraiek atletismoa ulertzeko eta ikasteko. Eta azkenan, atletismoa modalitate pila bat dauzka, eta pixka denetarik erakutsi bat zaie beraiei. Eta orduan, nire ustez, hori erakusteko modua jolasak direla, umeekin. Gero ere entrenatu ditut malautik aurrerakoak, eta horiek disiplina gehiago daukatela, pixkat espezifikoagoa entrenatzen dute, baina ere noizbenka jolasen bat egiten dituzu, eta jolasak egiten dituzta, berek asko gustatzen zaio jolasek egitea noizbenka. Eta gero ere entrenatu ditut helduak, edo batzuden ere batzuk oposaketak ikasten ari zirenak, eta orduan nik ere entrenatzen nien la parte fisiko hori, eta adibidez horiek baukate helburu espezifiko bat, orduan beraiekin disiplina gehiago eta entrenamendu gogorrako egiten dituen. Orduan,
Egin bat, segun ze adinekoa diren pertsonai bai. Kirolari bezala eman ditu asko kirolak, baina entrenatzaile lanetan ere asko jasoko zenu kirolagatik. Bai, por supuesto, bai. Azkenean, zuzaren entrenatzailea, baina umeekin, beraiek asko ikasten dute, baina zuk ere asko ikasten duzu beraietaz. Hori da feedback hori, ez? Feedback da, bai. Hori da, azkenean feedback dago, beraiek asko ikasten dute, baina zuk ere asko erakusten ditu umeak, azkenean. Bai. Kirolade batea urtzita eta ikasketak pertsona beha. Bai. Ez beha mokina bat. Eta suposatzen dut zure eguneko kostasunean kezkak edukiko dituzula eta zer kentzen duzu loa. Bueno, egia da, ni oso ondo egiten dudala lo. Oso ondo egiten dudala eta gauza gutxi kentzizkiatela. Ni ere bai. Lehua gehiago, baina bai, ezaitez bera lotaga eta oso ondo egiten lo. Bai, bueno, azkenean, pentsatu behar dugu, zuk esan duzun bezala pertsona gehala, eta azkenean, bueno, biztan nire ustez bizi behar dela egunero, eta ez dela eman behar buelta asko buruari ez da ere, eta hori, egunero bizi datorrenari aurre egin, eta hori izango nizuke, egia esan. Zer musika entzutezu, Aitor? Ze musika, ni denetarik, baina asko gustatzen zait rock and rolla. Ikuste zaizu, gainera rock'n'rolla polita da. Bai, asko gustatzen gainera, hemen talde asko ditugu Euskal Herrian rock and rolla abesten dutena, eta bai. Eta nola egiten duten, ze ondo, nola komposatuta dago, letra eta bai. Hori da, gainera gero ez da gazte gehiago daude, eta hori oso ona da. Euskal Herriaren musikantzako eta irunaldean ere talde txikiak ateratzen dira gola jotzen. Bai, egia da, azkeneko urte hauetan gero ez da talde gehiago ateratzen direla, bai, eta hori oso gauza ona da. Nik eskatzen dizut momentu hau nekin edo gukin pasa izan eta mila esker etostea gati benetan. Bai, bueno, edo ni esker zuri gonbidapenagatik eta bai, eta eskertzen dizut hemen elkarrizketa guztetagatik zurekin, bai, asko nituen, egia da justo esan zenianean eta azkeneko aste hauetan egin behar asko izan ditudala eta esan dizut justo inatik berastegira etorne izela eta egin behar asko izan ditut aste hauetan, baina bueno, zuretzako bilatu bat nuen egunen baten zurekin egoteko elkarrizketa hau egiteko asko nituela eta asko posten naiz. Eta eskertzen da, bilaliko dugu muso handi bat guba ikusleen. Hoi da, muso handi bat. Zentzat, Agur. aio.